Eski, azken aldian albistetan ez dut besterik ikusten. Oliba olioa. Bai. Garestituta dago oso. Herrik asko. Oso garestituta dago, horregatik pentsatu dut, ondo legokela buelta txiki bat eman, eta biluzeko zakua irabazten duenari, aukera eman. Nahi baduzu, dirua etxera edo dirua oliotan. Alegia, demagun, 20.000 euro irabazi dituzu. 20.000 euro etxera eman edo diru hori oliotan. Alegia, 3 olio botella. Garesti dago, eta... Entzun. Hau salatuta gero... Garesti dago, baina gure zakuan daukagun 25.065 euroekin kontuz, zer egin daiteke? Zenbat olio! Eurek zer dioten, datozela gure superlehiakidea. Datozela oliotan igurtzita! Gure lehiakide guztiak. Urtioan! Polita litzateke, proba modura. Polita ez dakit, divertigarria, seguro. Bueno, hemen plaza erdira txerrikumekin egiten zen lehen, oliotan igurtzi lehiakideak eta harrapatu, edo zakua oliotan igurtzi. Alaxe dago zakua, harrapatu ezin da, aurreko saioan gertu, eugiren erruz esango dugu. Bai, hori da. Eskatu dizkiozue, kontuak, patxi eugiri? Oraindik ez. Oraindik ez, baina... Bueno, igual kontuak berak eskatu beharko ditu, ezta? Nola etzen egiten banitzen bat txapel irabazi? Nola etzen nuen irabazi. Hori da, hori ere bai. Bueno, kontua da, zuek gertu zabiltzatela, geroz eta gertu dago, 6. saioa, biluzen, 1.575 euro, pilatuta momentuz. Eskuak ondo lehurtu, ea gaur zakua harrapatzen dugu. Ados? Hobikote animo. Lazkaotik gure bigarren taldea, Inigo Tanaz, emoduz? Oso ondo. Bigarren eguna, eurentzat? Inigo Beto, bigarrena, lehenengo baino? Bai, venga, Bai. Lehenengoko urduritasunak endutan az, ja. Bai, bueno, esango dugu, kuadrileko lagunek zari ezuek. Kuadrilan zenbat? 21. Gero dago 21, baina geratzen gara 18. 21, baina atea... 10. Nukleo gogorra 10-rekoa. Gutxi gora bera, bai. Vale, oso ondo. Zuek parte zarete? Bai. Nukleoko parte. Oso ondo. Bueno, besan dugu, Inigo Tanaz, bestak beste Inigo Hortze klinikan lanien. Bertan, herrizen edo non zabiltz? Aldamenikoan behar zeinen. Oso ondo. Zer dago behar handiagoan edo? Ez, bueno... Ni pike pixka bat sustantzia Hola toko gauzatitz hori, eta bueno, hori txena guztu. Diplomatikoa zara, Inigo ondo dago. Naz, lagunekin denbora pasa, zure munduko gauzarik gustukoena. Bai, oso ondo. Tegururo haiekin. Bueno, itxaroten dugu gau behia kategoria horretan sartzi, Ongietorri, bikote. Ondo. Eta Goierriko hortzak aipatuta. Ireber eta Unax, bikote berri bat ongietorri. Epa, zezuk ere Goierritik, nondi zatozte? Ni Mutillotik. Beasain. Ara, Inigok klinika duen herrian bizi da, bertakoa da, Unax. Asko nahi zuten, Nola? Asko nahi zela juten bizitan. Ez ara zalea? Bueno, zaletasunak aipatuta edo kurrikuluma ingenieritza elektronikoan arizu. Mekanikoa. Ara? Bueno, baina elektronikoa jarrizkero ere asmatuko zenuke, ezta? Oso ondo. Gainontzean, zuere lagunekin egon zalea, kuadrilako lagunak zarete zue biak. Zenbat zarete kuadrilan, Ireber? 8-9, hola. 8-9, baina geratzen zaretenak horrela... Egunero denak. Egunero bai, Nukleo gogorra kuadrila, oso txu! Ireber, zu lehen ezkuntzako gorra duan, kirolera bideratu nahi ote zenuken edo, ezta? Asmoa hori da, aukera dauketen gazteizen. Gustatu zer gustatuko litzaizuke? Futbol aldetik edo. Bai, jokalari izandakoa? Bai, ja ez. Orain ja ez? Beraz, entrenatzaile edo zer da jarri? Guaingoz bizia disfrutatzen da, gero ja aurrago etorriko momentu ez. Aldago, kargo edo ofizio berik, bizitza disfrutatzea. Ez. Gozatu milu zen ere. Eskerrik asko. Animo bikote. Aupa bikote, eta gure superpublikoa zer, prest? Bai? Urnietako zare ziarretatik! Bai, aupa zuek! Guztia dukagu, prest, zakua, esan dugu, aipatu dugu, baina ondo ikusi begizek zabaldu, 25.675 euro dituguta. Bikain! Zoragarri. Basiko gara puntuak pilatzen, eta ia nok pilatzen duen hemen aukera gehien zakuari eskuratzeko. Arrastoz arrasto gure lehenengo proba, eta lehenengo taulako lehenengo arrastoa urtzi ban zauentzat, eta lehenengo arrastoak dio, ez ezaguna ezagutzen laguntzen du. Kontzeptu eskutu bat behar dugu. Iztegia? Iztegia. Zona, Inigo Tanaz? Pista. Ireber Unax? Tinder. Oita beretik, ze polita. Urtzi ban, bigarren arrastoak dio, telefonoan ere topatu dezakezu. Kontuz Tinder? Wikipedia. Inigo Naz? Maps.
Maps. Ireberrunas. Sare sozialak. Orokorrean. Urtziban. Ibaiak ditu, baina urik ez. Paso. Paso. Nigonaz, urbil, gabiltz. Lehen gertu zineten. Zer da? Ibaiak ditu urik ez. Lurra. Ezaguna ezagutzen. Lurra. Ez da lurra, Ireberrunas. Mapa. Mapa. Hori bai. Oso ondo! Mapa zuzen erantzun da, 80 puntu. Goierri aldera, zondo bikote. Oso ondo. Inigonaz, bigarren taula zeuentzat, argiago ibili dira, besti zeuen baino, zuek bidia zabaldu, da besti puntuk eraman. Venga, guazen bigarren taula eta lehenengo arrastoak dio. Izaten denean jada, ez da izango. Denbora. Ireberrunas. Hautsa. Hautsa. Urtziban. Eriotza? Ondo zabiltzien. Eko metafiziko jarrita. Ez zein dugu ikusi, oraindik. Etorkizuna. Etorkizuna. Bai! Eta orain aldian 80 puntu zuentzat. Primeran irabazita. Oso ondo. Hori futbolariek eta asko, ez da? Ahoa estaltzearena, hauek ere ikasi dute. Esan baina, ikusi gabe. Ez gare nivel hortan oaindik, Bueno, kontuz, gerturatzen. Ireberrunas, 3. taula dator, eta lehenengo arrastoak dio. Denok dugu, gutxienez bat. Laguna. Urtziban, Izena. izena. Hau pasue! Lehen bizikoan. Urtzik izen bat, Ibanak beste izen bat, eta bien artean 1 puntu. Zora, Ari. Aupa. Zondo, baize, hemen izen konposaturik eta inorkez? Urtzi Iban, Inigo, Nas, Ireber eta Unax, dena, bueno, Nas, Unax, errima badago hor. Bueno, nire izena luzegoa da, baina Nas. Baina, esan zazu, mesedez? Nasardin. Nasardin. Baina, lagunetzako miluzen Nas. Nas. Zuekin, Nas, miluzen. Ba, oso izen politxe. Aizu etxalo batzuk edo. Urni eta, zoazen ba. Ba, oso izen politxe da. Nasardin. Bai, bale. Ba, izen horiek ere jokoan jarriko ditugu, akaso imintzioka. Urtziban, prest? Hartu ba lekua, Inigo, eta Nasardin, Nas. Zuek bestaldean, puntuen arrantzan denak ere. Denbora. Hasi lanean. Arraia. Tiburoia. Nordoka. Hori bai. Vale. Etxea. Pantalla. Etxea. Udaletxea. Museoa. Oso ondo. Bikain. Zezenak. Zezen plaza. Ez. Tira zezenak. Bufalok. Ez. Arik. Bai, Ariak? Ariak borrukan. Bai. Ariak txokatzen. Bai, txokatzen topeka oso bai. ondo. Bale. Oso ondo. Topeka. Ja, super lagun egin da, Bai, ez da, oso ondo. Bai. Hirurak asmatu eta 60 puntu hau Maragri, pasuek. dotore. Akaso hemen, irubikoten artean beste nukleo bat ere sortuko delako. Bai, Minuzeko kuadrilla, urtero bazkari bat, eta, Edo igual ez. Gue egunero ezkeraterako, Ez ez da, bueno, bakoitza bere. Inigo Nas, inizio kazuek orain, venga. Ireberruna sartu bestaldean lekua. Eta zuek ere erne bikote, Hau pasuek, ia, egin apustu beldurri gabe. Denbora. Txaron, Orain, hasi. Gitarra jo. Gitarra? Gitarra, Ez. akordek. Ez da gitarra. Zer da? Ukelelea. Ez. Sokak, Ukelelea. bajue. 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 Baxua, bai. Pipon. Ikusi ondo. Espata. Espata, esgrima. Zer da hori? Bardo. Bai. Urezta. Zerbitu, ure. Monja. Bataia. Bataioa, oso ondo. Eta bien artean. Maindira, Mandirak doblau. Mandirak doblau. Izara doblau. Oso ondo, bai. Oso ondo. Azulekua. Hablen atazan izara doblau. Ederto! 3 asmatu eta 60 puntu hau pasuek. Nas. Badmintona ikusi duzu? Ikusi duzu? Badmintona. Ez. Bataioa zen? Jo, pelea. Gaizki ulertu etitze. Eske ikusi dut bataiatzen horrela. Bai, gaizki ulertu. Ze apaiz da, hau kontuz. Ireberruna, zuek inintzioka zer moduz?
Bueno, Guain saiatuko ikusiko da. da, ber. Bai, saiatuko zarete, seguru, eta Urtzi eta Iban ere saiatuko dira, puntua piltzen hartu bakoitzak. Bere lekua, guazen, denbora. Ia ba. Txikite bat, txupitoa. hartzen. Ambulantzia, polizia, Bai, eta? ospitalea, Antzekoa? ambulategia. Bai. 57 segundo. Orkesta zuzendari, orkesta eta musikoa. Zuzendaria eta musika. Bai horixe, oso ondo. Aupa! Zer da, hau! Bueno, atzetik, bai, ja, atzetik Estrategiak kitu gara, kontuz, beste irurogeina eskuratu ditugu da, Horre, aupa! bikain. Hieroglifikoak. Ia zertatzen den hieroglifikoekin, kontatuko dizuet hieroglifioaren kontuak, baina ez dakite zer. Orduen, Minutu da jakin ala, Vale. jakingo dugu. Momentu zasarre jarraitzen duela. Bai, Ados. banatzen. Banatzen, dabil. banatzen. Urtzi ban, frantzeko gorra izaten da. Bai, esaten dute. Bueno, vale. Lehenengo hieroglifikoa mutilek, guazten denpora. Zein da emakume hori? Albaitaria. Bale, Wow. oso ondo, irakurtzen hasten gara. Al Pacino, al behar genuen, B, alb, aita, albaita, aria. Oso ondo, irakurketa, ariketa, oso ondo eginda. Oso bizkor gainera, Iban. Ondo. Ea, ba. Al Pacino Horrengoan salie? ere. Al Pacino sali zera? Pelikula honak egiten dituenean, bai. Scarface da. Oso ondo, oso ondo. Bigarren, hieroglifikoa denpora. Olimpiadetan ere egiten da. Karatea. Bale. Da, kirik ez, karatea. Oso ondo. Karatean ere gerrikoak banatzen dira? Bai, ez zan nuke. Ba, beltza zuentzat, 1 puntu! Ondo! Inigotanaz, hieroglifikoak. Ondo? Hau da, posizioa prestatzeko eta asmatzeko Bai, ez da? lanak. A ver, ikusiko dugu. Inek, lehenengoa, denpora. Itxasontzia ez dute oraindik. Ze ikusten gabiltz? A, Bai, baderantzunaren zati? gorroa, Bestera batera. A, Borobilea? bestera batera. Zer egiten gabiltz A? Barne. Itxasontzia ez dute oraindik? pilatu, A, mugitu, A, inguratu. inguratu. Inguratzen gabiltz. Ba, irudimena burtsuet behar genuen, inguratu, ingura bota. Bale. Pena asmatu zuzuelako, baina aldi berean gustatu zaizu hieroglifikoa, Bai, bai. Jode, ona zen, Ona zan. Inigotanaz, haupa, bigarren hieroglifikoa denpora. Nongoa da, zure osaba. Kofor, Ez da, bai? Kali baderantzunaren zati? Kaliforniarra. Kalifornia. Oso ondo? Bale, Bai, bai. oso ondo. Kali mero asmatuta ja irakurtzen genuen. Kali, merorik ez dugolako behar, Kali, Charlesek, Lauri ingelesez, ni eta ar, Kaliforniar. Falta zema garrantzua dozenago, esatea. Nongoa da? Kaliforniarra. 50 puntu, ondo! Eta hirugarren txanda. Ireberruna, seguntzat hieroglifikoek, basari ezale? Zai xamarrak itxe zaizkigu. Bai, Bai, Asmatzen ez. Lehenengoa, denpora. Poltsan sartu dizkizut. Biki, Bai? Bai? Yes. Nor da? Oi frantsesea. Bai. Venga, bai, frantsesez. Biwi, Biki, poltsan sartu dizkizut. Biki, Biki, ui. Biki, ui. Biki, ui. Bai. Joder. Biki bikingoa, Biki. Eta Macronek bai. Ui. Monsieur, madame? Biki gui. Teknika aplika daiteke hemen ere, ez badakizu ez egin den hieroglifikoa egin horrela. Tan, ta, tan. Ere tortzen ide. Ia ba, probatu. Biki gui. Bale, oso ondo. Esan, Biki gui. Biki, ui. Biki gui. Biki, ui. Bale. Ez da inerza. Bigarren hieroglifikoa denpora. Zala parta batean ibili dira. De kafe. Bale, D baderantzunen zati. Kafe ez. Venga. Tean. Bale, zer falta da? Zenbat. Dete bat. D, zenbat. Zenbat. Tean. Zema letra. De bat. Bale? Tean. Segi. Debatean. Debatean. Venga, bale. Tean. Bale, hau
kontzertu berriago dalako. Debat ikusten genuen, debakarrik ez. Debat hortean. Debatean, oso ondo. Sudurraren trikimailua erabili beharri gabe gainera. 1 puntu bikote, apago Gerri. Zazpikitxo bat. Oso ondo. 0 kilometrokoa gainera. Etxeko lankide batek, nahiak, gure lankideak, harrapatutako, txalo beroa nahiari, mesedez. Gure nahiak? Ondo naia. Udan harrapatutako, alegia, udan oporretan zela ere, Migiluzeko betaurrekoak kendu gabe. Miramar jauregira joan zen, ezakigu zertara, hori gero kontatuko digu akaso, eta bertan kartel bat, eta kartela, 2 hizkuntzatan, gaztelera euskara, 2 hizkuntzetan zuzenduta. Baten batek, errotulagailu gorriarekin zuzenketak eginda. Tildeak, gaztelerazkoan, komatxoak, abustua gartzen zuen lekuan, S-aren ordez zeta bat, komak, zorziterdi etan, alegia, Miramarren inguruan ibili da, irakasle bat, zalantzari gabe. Bokazionala, bere ofizioa oso gogor bizi duena, eta zuzenketa egin ditu. Naia, zu ere oso fin, Urrengoan bidale gehiago eta segi horrelaxe. Baina egingo nuke neuke hori, Bai? Bai, boligrafo bat eskure eukita, bai. Eska mi. Bai, Bilakatzen zaitu horrek, ni ezta? ortografiarekin bai. Bai. Bai, zegingo diogu. Bueno, atxe eta guzti, abestu dezagun, Migiluzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Atxik gabe. Opa. Ondarea? Atxe barik. Bueno, mesedez, ze galdera hori. Urtzi Iban, zuen esaldiak eskuak atxerik baote du? Baote du. Baote du ikustagun. Euskal kantu erotikorik ezagutzen, kontziatuak. Tiki. Kontuz, guazen ba? Eta galderak dio, norena da kantua, eta ese modus operandi eren egun edo zutan. Eren egun. Eren egun? Ez. Gote? Zutan. Zutan? Rebotea? Modus operandi. Modus operandi. Osondo. Hori bai, osondo. Iguarren errebotean 10 puntu zuentzat, eta... bokala. Aurrera. Nola du izena Julen Aspek udan aurkeztu duen programak. Aupai, aupa gu, aupa zu edo aupa. Aupai. Bai? Aupai. Furgonetako monologoak eta beste. Zer mutil jatorra? Oso jatorra. Ka. Ia ba. Nola esaten dute aitzakia antzuolan? Aipakia, apukoa, apikia edo aipokoa. Apikia. Apikia? Aitzakiri gabe. Ondo. Ari gara pizkanaka esaldi argitzen, aurrera ingo dugu. Zein da ezkutatu dugun hitza? Zein da ezkutatu dugun hitza, nahiak, bizitza, ametsak edo izana? Ametsak. Ametsak? Ez. Nahiak. Nahiak? Ez da ere? Bizitza. Bizitza? Bizitza! Askatzeko aukera ere badaukazu, Ire berrunax? Probatu nahi izatera? Oraindik ez. Oraindik ez? Urrutia, bai. Urtzi Iban, jarrai ezagun ba. Non zaude, xiru musika eta sorkutzaren jaialdira joan bazara? Zuberoan, Lapurdin, Nafarroa, berean edo Gipuzkoan. Siberuan. Oso ondo. Bi O. Euskal kantu erotikorik ezagutzen. Euskal kantu erotiko baten zatia, alegia letra. Probatu nahi? Ez, aurrera ba. Bizkaiko ze udalerritako plaza da. Zeanuri, Mañaria, Artea edo Mailabia. Artea igual. Artea. Artea? Ez? Mailabia. Mailabian dago. Zuzena? Zeanuri. Zeanin. Mañaria behar genuen ba. Plaza politaskoa. Punturik ez dugu banatu. Ezin dugu askatu, punturik garantu barik. Ze urtetan jaiotzen Ainhoa Etxebarria aktorea.
Mila bederatziren da, 91an, 92, 93, 94, 84an. Malauan? Ez? 93. 93a? Ondo. Opa, Ez da apainoa. ona, Opa, txeba. Adinkidek zari ez da? Bai hori da, belonaldi berekoak. Eta Inigo ona, xone bestez, askatzeko aukera, probatzeko abintzat, badaukazue. Zaiak eratxo bat? Edo? Ez? Ja ba. Nola jarraitzen du abestiak? Zure? Nortasuna? Zuzenean, nortasuna. Zure nortasuna! STR, eta gu dantzan, Urtzi eta Ibanen garunak ere bai. Probatuko duzue? Edo? Venga, emon beste arrastotxu dut Saiatuko ba. gana. Saiatuko zarete? Mikel Marquezen abesti bada. Gaueko oianetan lasterka zure gaina. Saiatu? Zuzu zer galduko? Bota, Iban? Bai, gaueko oianetan lasterka, zure gainean zamalka. Zuzena da? Baina eskuri galdu gabe, aurrera. Ze esan nahi du ikur honek kontuz motorrekin, motorrentzat soilik, motorrek abiadura jeitsi edo motorrak debekatuta. Debekatuta. Debekatuta? Bai, Zondo? Bale, azken hitzan zeta bat daukazue. bai, zuena etzen sartzen hor. Bai, zamalka hori etzen sartzen. Hori jakinda, berriz ere saiatu nahi? Ah, bale, bai. Ia ba, Gaueko oianetan lasterka, zure gainean zaldizka. hori bai? Bale! Bale! Oso ondo! Komodina, Urtzi Iban, oso ondo! Eta Ibanek ospatu, ze serio ospatu gainera. Bai, Urtzi. Bai, sekula enukenik zaldizka esango. Ez, Zamalzka, asko Leno zarina. zamalka. Mikel Marquez aritu izan da. Zamalzka, zeta eta guzti. Idazlean orden, Oso ondo. Bueno, zaldizka, oso... Bai, iradokitzailea. Inigo naz, bigarren eskua, seguntzat izango da eskua, aprobetxatu puntuak biltzeko eta komoin eskuratzeko albada. Ja ba. Eta honela dino, ezkerreko hankarekin hasi du goiza dio enuntziatuak, eta lehenengo ikurrak piztu eta lehenengo galderak dio, non dute jatorria tatuajek? Afrikan, Europan, Asian, Amerikan? Asia. Asia. Osondo? Txinan, hain zuzen be? Sorta bat hortxe, ikusgai. Nola jarraitzen du abestiak? Azken egunean dena ikasten, zuretako txiko antolesten, lehenengo zigarroa erretzen, lehenengo... Musua ematen. Musu ematen Ferrante egiten, trago hartzen, gau pasa egiten, Inigok abeslari entzun zaitut, bota, abesten? Jartzen bat doinue bukaeran. Lehenengo. Musua ematen. Musua ematen, bai, haupa. Lehenengo musua ematen. Otsoto. Zaleak zarete? Gaztean zalek. Ge, agertu da, osondo. Hirugarren galdera. Zertzen Iker Galartzaren pertsonaiagoen kalen, tabernaria, postaria, kale garbitzailea, kioskoko dendaria. Ja ba? Bota lasai. Inigo naz. Bota ikusten nula, nekaguen. Bota, kale garbitzailea. Kale garbitzailea. Errebotea. Postaria. Postaria. Bai. Tomas, eta? Osondo. Tomas zen, ez dut. Bueno, askatzeko aukera, goiz da, baina? Ez, mendik ez. Osondo, Inigo naz, buelta zeuen gana, eta aurrengo galderak dio. Zenbateko azalera du Gasteizko Foru Plazak? 6.000 metro karratu, 8.000 metro karratu, 10.000, 12.000. Bai, bikote? 6.000. 6.000. Errebotea. 10.000. 10.000. Mabi. 12. Geratzen zena. 8koa falta. Punturik ez, baina
te bai. Te batzuk. Galdera. Zein abeslariren kolaborazio du Sara Azurzaren kantu honek? Iritsi aurretik banoan nondi, nabili ez da nora. Gartxot Unzain, Jofe Pablo Zurutuza Asier Beramendi. Gartxot Unzain. Gartxot? Osondo? Efin, musika kontutan. Hortxe batzuk, I. zuentzat. Ezkerreko hankarrekin hasi du goiza, askatuko dugu? Zaitu zegu zigortuko eskua ahotik etzeatik, lasai? Bat estrategia. Bikote bai? Ez. Urrengo galdera orduan, Inigo Naz, eta... Iztu zaizkigu beste irikur, zein musikariren diskoa zala da? Andy Warhol, Velvet Underground, Pink Floyd, The Doors. Andy Warhol. Andy Warhol. Berak eginda bai, baina ez da berea. Errebotea. Pinky Floyd. Pink Floyd. Ez da zuzena. Errebotea, Urtzite Iban. The Velvet Underground and Nico. Velvet Underground, zuzena da bai, zuzena da. Epa. Erre, eta esku askatzeko aukera. Kafea bukatu da eta ogi xigortua errezait. Ezkerreko hankarekin goiza hasita, bai? Zuzena da? Bai, Oso ondo! Komodina, bigarren komodina zuentzat. Zora garri! Hau Urtzite Iban. Ez dakit, Ireber Unax gogoan izango duzuen, eguna ondo hasi duzuezuek? Bai, ez esango genuke. Erdizka. Unaxek erdizka, ogia errezaigu? Ez baina goizke ikibarra izan dut. Ja, ez da zera ona. Kostait. Ea bukaera ona ematen digun, komodintxo bat irabazita dibidez. Hau zuen eskua. A ver. Olatz Zugasti musikariak esana, elkarrizketa batean botatakoa hementxe. Hortxe, lehenbiziko ikurrak. Zein abeslarik erabili du argazki hau bere azken lanean? Sara Zozaiak, Sara Azurzak, Sara Iriartek edo Sara Kozarrek. Sara Zozaia. Zozaia? Abazuek. Eta lehenengo, I. Oiek, agartu zaizkio. Aurrera. Nola esaten dute, ezkondu izaban, bodatu, bordaltu, bikoteku edo parejatu. Bordatu. Bordaltu. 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 Oso no. Oso berbederra, bordaltu. Bordaltu, Bordaltzeko. Gogoz bakozu? Bordaltzara etortzeko ondo 50 euro ordaindu. Bai han eta bai hemen. Aurrera. Zer ezkutatu dugu kantu honetan entzun? Orain zer, ausartuko gara, uda hontan, nesan nizun. Ireber, zuzenean abestu nahi duzu? Ez dakit asmoko nuken doinukin, Eguzki batekin. Eguzki batekin? Bai. Eguzki batekin. Eta Unasek abestu! Eguzki batekin esan nizun. Zondo, Unas? Bien artean, talde lana, batek asmatu besteak abestu. Zora garri? Aurrera ez da? Bai. Ze herrialdetan dago, aterata argazki hau, Portugalen, Italian, Frantzian edo Kroazian. Kroazian. Kroazian, ez da. Frantzian? Frantzian. Zere? Izan zitekeen bai bat eta bai beste. Bai. Jonas? Italia. Italia. Bai. Da Portugalo izan zitekeen. Bai. Napoli zen, argazikoa, baina bai, tankerak Zagarria, batenak. Napoli, venga. Inigo, Nas? Ez dut zesaiatu nahi? Ireber Unas, aurrera. Eta entzun? Mundua ikusi nahi du, baina zure hoetik. Mundua ikusi nahi du. Nork egin du? Bueltatzen kantuaren bertsioa. Kilimak taldeak, Arima taldeak, Goxuan salsa edo tiktara. Goxuan salsa. Goxuan salsa eta zeko goxua bertsioa. Diskutatzen zinen Oso polita. Dantza ere egitea libre da, Ireber Unas.
Esaldi askatzea ere, bai? A ber, Bai? ez. Ez, ados. Gezai, pentsa. Pasai ezagun dantzan. Non izango da untzaren azken kontzertua? Nafarro Arenan, Beken, Ilunben edo Bilbo Arenan? Bilbo Arena. Zuzen, eta honekin bai? Ez. Aurrera ingo dugu? Zein da, borobildu dugun herrialdea, Estonia, Lituania, Polonia edo Letonia? Letonia. Apa zuete, Bai! Eta honekin? Zeta. Askatu behar genuke, akaso? Olatzu gaztik, Bi batzuek saioan bide batez esan zuen, mentxe ezkutatu da daukagun hau. Probatu nahi? Aurrera. Nola deitzen zaio, 1929ko krisia hasi zen egunari, ostegun iluna, ostegun beltza, ostegun gorria edo ostegun gaiztoa? Ostegun beltza. Beltza? Osondo? Bai horixe. Putu, bai, ematen. Bai, ari zarete, bai. Matxarra, ez? Unaz. A ber, Eskatu nahi duzue? Probatu. Ez, Aurrera. Zein da Gabongo hiriburua? Libreville, Franceville, Libreville edo Fibreville? Fibreville. Nola? Fibreville. Fibre. Ez. Libre-bilotean, ez da? Libreville. Libre? Bai, hori bai. Osondo? Ez duzu hirugarren komoina ere eskuratuko. Saiatu, bai? Ja ba? Egiaren bila joaten naiz kantuetan artifizialtasunik gabe. Zuzena da? Apa Eta zuek. hirugarren komodina! Zer da, hau? Eta markagailuak, honela ditugu momentuz, 500 puntu eta 3 komodin. Urtzik eta Ibanek, Iñigo Naz, 380 puntu, Ireberrunaz, 550 puntu. Ba, ez dago ez zerregalakita, baina abantaila handia. Izan daiteke 3 komodin horiek eskuratuta izatie, Urtziban. Ondo erabili? Bai, saiatuko. Zein da zuzena? 11 kontzeptu, 8 kontzeptu zuzen, 3 oker. Ongi erantzun, errondatik kanpo, ez geratzeko, eta bilduta ditugun puntu horiek eskuratzeko. Urtziban, hasiko gara? Bai. Lehenengo taulak dio, karguan dauden alkateak. Une honetan karguan dauden alkateak behar ditugu. Urtza Alkorta, Nagore Alkorta, Juan Maria Burto, Guruz Nekarrason, Eneko Aldana Douat, Txomin Zagarzazu, Xavier Txurruka, Gorka Urtaran, Joseba Asiron, Jan Rene Etxegarai, Anuska Esnal. Juan Maria Burto. Juan Maria Burto. Bilbon. Iñigo Naz. Karguan dagoen alkate bat. Gorka Urtaran. Gorka Urtaran. Izan zen Gasteizen. Maider Etxeberria. Gaur egun hori da. Ireberrunaz. Txomin Sagarzazu. Txomin Zagarzazu. Ondarribiko izan zen, Igorren paran da gaur egungoa. Eta nagusi, Urtzita Iban. Urtziban. Vale, Urtza Alkorta. Urtza Alkorta. Ondarroko alkatea. Nagore Alkorta. Planto egiteko aukera edo jarraitu egingo dugu. Nagore Alkortarekin. Azpeitiako alkatea. Guruz Nekarrason. Guruz Nekarrason. Opelan. Eneko Aldana Duat. Deskartea egiten ari zaretelako. Ai, azeratik. Bale, guazen. Xavier Txurruka. Xavier Txurruka. Arrozko alkatea. Napoleon txiki deitzen diote. Jangen Etxegarai. Txegarai. Baionan. Eta? Anuska Esnal. Horion, 150 puntu! Bai. Geratzen zen akatsa noski Joseba Asiron zelako. Asiron Iruneko begizota. alkate izan dakoa, baina orain karguan ez dagoena. Bikain, erakustaldia oraindik 3 komodinekin jarraitzen duzue, Urtzita Iban. Guazen Iñigo Naz, puntuak behar ditugu, Eta bigarren errondako taulak dio, taula
periodikoko elementuak. Lantanoa, talioa, indioa, berioa, sesioa, aktinioa, estrogenoa, selenioa, frantzioa, neona, itilioa. Neona. Neona. Osondo. Bikain. Ireberrunas. Selenioa. Selenioa. Oso pozoitxua, bide batez. Urtziban. Aktinioa. Aktinioa. Radioaktiboa hau. Inigo Nas. Zesioa. Sesioa. Ireberrunas. Zesioa, hori bai, ondo. Hiru akatxekor jarraitzen dute. Frantzioa. Frantzioa. Osondo. Frantzian aurkitua, horregatik izena. Urtziban. Komodina erabiliko dugu. Eta erantzun zuzen bat, oparitan. Komodin horrekin. Talio hain zuzen, metal zuriska bat. Inigo Nas. Lantanoa. Lantanoa, taula periodikoko elementua da. Osondo. Ireberrunas. Zuzena, geratzen den zuzena, asmatzen baduzu 150 puntu, zuentzat. Indioa. Indioa, zuzena da? Osondo. Aluminioren taldeko metala, 150 puntu bikote! Garrantzi handiko puntuak. Osondo, Ireberrunas, 3. erronda, eta bilatuko duguna 8.000 komendiak. Xixa Pagma, Broad Peak, Aconcagua, Makalu, Annapurna, Txangabang, Katxenjunga, Txoyu, Banaslu, Meru, Daulagiri. 8.000 komendi bat. Aconcagua. Aconcagua. Ez da 7.000 iristen ba. Urtzita Iban. Xixapakma. Osondo. Altuenetan 14garrena. Inigo Nas, guazen. Annapurna. Annapurna. Arriskutsuenetako bat hau berriz. Urtziban. Makalu. Inigo Nas. Daulagiri. Osondo. Altuena izana bere garaian, edo ala ustez hementzat. Urtziban. Manaslu. Manaslu. 8.163 metrorekin. Inigo Tanas. 3 zuzen oraindik. 2, ez direnak zuzenak. Txoyu. Txoyu. Osondo. Zuzen hau ere. Urtzita Iban. Broadpeak. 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 Zabitik gertu hau. Inigo Nas. Jokatu beharra dago, ez dago besterik. Txangabang. 6.874 metrorekin. Urtzi Iban, komodina erabiliko dugu da erakustaldia? Erakustaldia. Venga. Katxenjunga. Zuzena da? Wow! 150 puntu, biko bobin soberan. Hau da. Eta honela geratu zaizkigu markagailuak Urtzi Iban oso ondo 800 puntu zuen markagailuan. 380 Iniok eta Nasek 700. Ireberruna, salkoa zuet. Eta hori bestez, Lazkaoko gure bil lagun maitagarrien ibilbidea amaitu da. Inigo eta Nas. Pozik? Bai, oso pozik. Pizka bat triste ere bai? Bai. Baina postasunari helduko diogu. Baina postasune bai. Zergatik pozik Inigo esan? Esperientzia polite, jende berri ezautu, eta ondo pasa. Eta aipatu dugu hortz klinikaren kontua, zuek ere hortzak erakutsi dituzue. Nola bai, hilu zen, 2 saio egin, bigarrenean etxera, baina bide oso polita egin da. Bezoragarria guretzat, ze lehiakide zen maila daukagun ikaragarria da oso pozik hauz. Inigo Nas, ingu deialdia, zeuen agotik, etxeku berri etortzeko milozera? Bai, bueno, esperientzia hau bizitzea oso ona izan da, latze izan da, xikeni komendatzen diot, eozteini. Kuadriako ire esango dio, Bai, Ondo. Kuadrian komentatuko eta ekipon baita. Apa, bikote, mila esker, Inigo eta Nas! Final erdietan, bibikote Urtzi eta Iban batetik. Horentxe aipatu du, Ibanek, soinu teknikariak baino denbora gehiago dara mago hemen. Bai, ez da? Luze, eta eroso gainera. Bai. Ala hobe. Eta Ireber eta Unas bestalde, gaur iritsi, eta aurrera egiteko bidea bintzat topatu dugu. Oso ondo bikote. Pozik. Bai. Bainoz bai.
Lehenengo netxea ez diazun, así que... Bueno, Aizki ez. ondo. Unax, aseratik nabaritu dizut, galdetu dio, zer moduza? Hementxe, esan dit. Tipo patxadatxua, ondo dago hori. Baina, sokatira dator. Eta sokatira proba bizia da, azkartzen joaten da abiadura gainera, beraz, erne zentzumen guztiak ondo aktibatuta, bizkor erantzun, ozen, argi, eta hori guztia, bai, ez da? Eber, Unax, zuek atzetik sailkatuta, erantzuten hasiko zaretenak, dena ulertuta, hartu balekua, sokatira eragoaz. Ireber, Unax, denbora. Nongo hiriburua da Teheran? Paso. Iran, zein talde nafarren abestia da lorerik gabe? Paso. Ibilbedi, ze kiloretan aritzen zen Mikel Astarloza pasaitarra? Pelotan. Txirrindularitzan, zenbat segundo daude 3 minututan? 180. Zuzen, zein da Greziako mendirik altuena? Limpo. Zuzen, urriaren 26an jaio bazara, zein da zure zodiakoko ikurra? Libra. Eskorpio, nork zuzendu zuen 20.000 espezies de abejas filma? Paso. Estibaliz Urresolak, Gipuzkoako ze eskualdetan dago Mutriku? Gipuzko. Debabarrenan, ze kolore lotu ohi da itxaropenarekin? Horrie. Berdea, nor da Garabide erakundeko lehendakaria? Paso. Iñaki Martínez de Luna, iraileko zein egunetan ospatzen da antzara eguna Lekeition? 15. Irailak 5, ze koloretakoa da Europako Batasuneko bandera? Urdine. Urdina, zuzen. Ufa! Nola du izena Markina Xemengo kulturguneak? Paso. Wagon, zein da Portugalgo telefono aurrizkia? Paso. 351, zein herrialdetan gertatzen da Koko animazio filma? Mexikon. Zuzen, zein musika genero lantzen zuen Oskorri taldeak? Ska. Polka, zeren onomatopeia da kar-kar? Barrikia. Bai, zenbat urte zituen Usain Boltek erretiratu zenean? 30. 31, zein hilabetetan ospatzen da Maritxu Kajoi? Martxoan. Urrian. Nola esaten zaio zentrotik zirkunferentziaren puntuetara dagoen distantziari? Radioa. Zuzen, ze kolore ditu Baiona errugbi taldeak? Berdea eta txuria. Urdina eta zuria, zein da munduan gehien kontsumitzen den edari alkoholduna? Cerveza. Bai, Tenerifen, bederatziak badira ze ordu da Lisboan? Bederatziak. Zuzen, Bizkaiko zein herritan pasatzen zituen udak Gabriel Aresti poetak? Elorrio. Ea nien, zein probintziatan dago Oka ibaia? Araba. Bizkaian, zenbat botoi dituzte 07 markako trikitixek ezerreko aldean? Iritsi gara, denbora, arrakatu baitu. Arrakatu baitu. Mar horrek, Galdera bukatzeko ere denborarik ez, bikote. Ireberruna ze moduz. Dos, azkar dute. bai. Azkar dator hau, Ondo, nerviak dantzan be bai, Bai, pentsatzeko denbora irez, baina bueno. Unax ere urduritu zaigu, pentsa. Bueno, bikote zegoen zaino gongo gara, urrengo miluzen. Bi esker guztia gaiik. Oikote! Urrengo arte! Pelikula ezagutuko duzu, Marmotaren egunarena eta gaur hau eta bihar berriz. Eta hurrengoan, urtzita joan, finala jokatu eta jokatu. Bai. Jokatiran gailendu eta gailendu. Eroso? Bueno, batzutan larriago, Bai, ez da, bueno, hori ere ondo dago. Errutinan erori gabe, emozio puntu bat. Eta emozio puntu terdi orain, batetik. Urnietako publikoa jarriko diguna, Salesiarretatik behonda izuela, mila esker. Eta hortik aurrerako emozio guztia zakuaren esku noski, Erne. Gaur, jokoan baititugu, 25.665 euro. Pentsa, Antxon, pentsa banatu egiten dugula. Pentsa urtzi iban banatu egiten dugula. 11koa zuzen kokatu eta urrezko galderaren erantzun zuzena jasotzen dugula. Pentsa. Horretaragoaz. Zorte hononon, Eskerrik asko. gaurko, bai edo bai, azken probako galdera adi, 11 pertsona hauetatik, agertuko direnetatik, zeintzuk dira musikariak. Denbora. Silvia Fowles. Tori Amos. Judith Nederman. George Brassens. Heather Small. Astor Piazzolla. Kisa.
Byung-Chul Han. Violontxeloa. Dolors Feliu. Esto ya me suena. Eminem. Imelda Marcos. Amaikakoa kokatuta lehenengo egiaztapena egingo dugu, eta... Hiruak. Bueno, tira. Hau, bi aldatuko izkiak, eta... Minutu osoa daukago. Hau jarriko jau. Eman bai ez da. Egiaztatu eta bost. Orduan bere toki da zauden bezala. Bat? Eta Heather Small. Haideak. Bale, eta hemen genuzkan hiru. Hiru gaizki. Silvia Fowler. Hau. Bale. Beste egiaztatu daukagu. Bat. Bakarra. Berriz egagodek. Egiaztatzeko aukerarik ez, baina 26 segundotan aldaketaren bat egiteko aukera. Imelda Marcos. Batera gaude. Eko jau. Bai. Tal. Tal. Segundoak. Denbora. Urrezko galdera. Urtzite Iban, amaikako kokatu eta gero. Guzti hauetatik, zeintzuk dira katalanez mintzo diren biak. Denbora. Dolors Feliu izan bat, eta... Kizabako bat. Autoriamos. Bakitza jartzak. Lanak bukatuta, Urtzite Iban, zemuz? Arrostik ez. Bateko hori agertu zaigulako eta hor esperantza pixka bat, baina bestela... Tori Amos, Judith Nederman. Musikariak? Tori Amos, kantari eta kompositore ilegorria, Judith Nederman, eta bere ahots eztia oso gomendagarria benetan. Heather Small daukagu hor, eta Astor Piazzolla ondoren. Musikariak? Heather Small and People, taldeko abeslari ingelesa, Astor Piazzolla, argentinarra, bandoneon, akordeo tanketako jotzaile sospetsua. Ez dira musikariak Byung-Chul Han, Dolores Feliu. Pasmatuta, lehenbizikoa filosofo eta saiakera egilea baita, bigarrena, Asamblea Nazional Katalanako presidentea. Esta musikaria Silvia Fowler. Saskibaloi, jogalaria baita, estatuatu harra. Giza. Abeslaria, bai, 200 euro, gaindituta. Eminem. Urtzi, baietz, dinozu. Beste 25 euro? Seguru bakarra hau geneukan. Eminem. Zan baietz edezan, aha. Raparen jainkoa. Eminem. Brassens. Esta musikaria. Zuzena da? Bai! Frantziar musikaria ezaguna. Frantzian ezinbesteko gainera, Imelda Marcos. Filipinetako kongresuko kide. Horixe zen behar genuen aldaketa. Ferdinand Marcosen zapatadun emazte. Bi akats, baina 1000 euro irabazteko aukera urrezko galderaren erantzun zuzena eskuratuta. Guzti hauetatik, gure proposamenak 11 izan dira, katalanez mintzo diren biak. Zeintzuk diren? Galdetu dugu. Dolors Feliu. Zuzena da? Katalanez mintzo da jakina. Esan dugu, Asamblea Nazional Katalanako presidentea, noski. Kizaren menpe geratuko gara 1000 euro. Irabazteko, urrezko galderari esker. Kiza. Hoi da. Zuzena da? Kanadako abeslaria zen, Judith Nederman bai, Bartzelonan, jaiotako abeslaria.
asko oso fina eginda, 225 euro gehiago irabazitako guztiei pilatuta, eta Miluzen jarraitzeko aukera. Eskerrik asko, eurei eskerrik asko zuei etxetik, beti Miluzenen musikarekin bat egiten duzuelako, mila esker.